zein izaten da bertsozaleontzat urteko hitzordu garrantzitsuena. Txapelketa nagusiko finala. Ez, hori 4 urtean behin izaten da. Urtero. Santa eskea. Ez, urtero, urtarrilean bertsozale guztiak elkartzeko eguna. Bertso eguna. Hori da, bertso eguna. 2025ko bertso eguna Lesakan ospatu da, eta Lesakan bertsolaritzak izan duen presentziari buruz hitz egiteko Estitxu Fernandez elkarrizketatuko dugu. Bertso eguneko arratsaldeko jaialdiko bertsoaldiez gain, afalondorengo bertso musikatuak ere eskainiko dizkizuegu. Gaur, hitzetik hortzeran, 2025ko bertso eguna, edo antzeko zerbait. Hace de abru Lesaka maite, hau da jendetza aiama, ez dut ulertzen aspaldi pasa, baitzen San Ferminen plana, tainauteriak martxoan dira, dutenak hainbertze fama, txapeldun hauek entzutera heldu, ote zarete andana. Nola lapurtar bezain Lesakar, biak naizen erdibana. Ea zer moduz egiten dudan, hauen anfitrioi lana. Ea zer moduz egiten dudan, hauen anfitrioi lana. Bortzirietako eta Lesakako bertso mugimenduak gertutik ezagutzen du Estitxu Fernandez Lesakarrak. Gaztetxotan hasi zen Bortzirietako bertso eskolan Manolo Arozena eta Bittor Elizagoien irakasle zituela. Plazak utzi zituen arren, oraindik toki berezi bat du bertsoak bere bizitzan. Estitxu, zein da Lesakako zure leku berezia? Nik erranen nuke Unanuko gaina dela, menditxon txor bat da, Arantza eta Lesaka tartean dagona eta igantzi hor azpian duna. Eta Lesakara joaten naizen aldiro, uste dut, joaten naizela bertara, eta ura da nire toki kutxuna. Eta Lesakara lehen aldiz doan bati, nora joateko izango zenioke? Bira, igual erranen nioke, Lesakako ibilbidetxo bat etia, eta Lesakan bertan, herrigin bertan, itxurriz itxurri joatia. Hori errekari segika, Lesakak ditu itxurri pila bat, eta hori ere diren ere toki kutxunak, Lesakako itxurriak. Orduan igual, hori erranen nioke. Oinak bidean bertso ibilbidea ere badago Lesakan, eta hori egiten duenak zer ikasiko du? Ikasiko du nondik heldu garen. Ze bersolari izan genituen aitzinetik, edo nork urratu zuen bidea Lesakan eta gure inguruan bersoari dagokionez, eta hori iruditzen zait agitz importantia, jakiteko non gauden orain eta nora goazen. Egia da hor falta direla emakumeen ahotsak. Eta eneko anaiak ere erratezean, hor sukaldetik aritu ziren hoiek edo gordian aritu ziren hoiek non daude, baina badakigu badaudela. Momentuz irudikatuko ditugu gizonezko hoien onduan, eta agertzen diren oski emakumeak ere, eta orduko bersolarietatik, garaigi bateko bersolarietatik oraingo bersolarietara, orduan horre ikusten da ze alde dagoen eta ze bide egin den, Ongi iruditzen bazaizu, Lesakako bertsolaritzari astindu bat emango diogu. Orain gauden leku honetan, garai batean monjen konbentu bat bazen. 18. mendeko Doloretako Ama Birjinaren konbentua. 81. urtean eraitsi zuten, zatirik handiena, Elizaren zatia bakarrik utzita. Bertan bizi ziren monjak klausurako monjak ziren. Ezin ziren kanporateri eta harremanik ere ezin zuten kanpokoekin eduki. Urte batzuk atzera eginen dugu 1950 urte ingurura. Alaia eta Maialen Lesakako 2 neska gazte zarete. Baserri auzo berean bizitzarete eta elkarrekin primeran konpontzen zarete. Harreman estua duzue eta zuen gurasoek nahi baino denbora gehiago pasatzen duzue elkarrekin. Lehendabizi elkar ikusteko debekua haietu zitzaizuen. Ondotik, eta familia batek bertzearen erabakiaren berri jakin gabe,
Biak herriko komentuan sartzeko erabaki hartu zuten zuen gurasoek. Alaia, zu duela 3 egun ailegatu zinen bertara, eta gaur neskatiko berri bat etorriko zela eta mojak harrera egitera aterizaretenean, nor sartuko eta Maialen, zure lagun kutxuna sartu da atetik. Elkarri irribarre egin diozue, elkarri ikusi duzuenean. Zu ikusita jartzen zait, haragi biguna, nolako irrifarra bioidariguna, ez dakit den arraro pekatu lizuna, monjen komentua da amaren isuna, igual usaitzen dute guk ez dakiguna, igual usaitzen dute guk ez dakiguna. Gurasoentzat gurea izan da suma gaitz, zu faltan bota eta tripan zenbat ekaitz, atea pasa duzu, ta atera zait aix, lehenenuen laudatzen ez monja ez apaiz, jaunaren sinesten oraintxe hasi naiz, jaunaren sinesten oraintxe hasi naiz. Kanpoko mundu hortan dena da ardia, errezeloa sobra falta ausardia, ta auzoen zela ta zear guardia, herriontan denak itxita denak zardia, monjen komentua da abango ardia, monjen komentua da abango ardia. Niri ere horixe zait iruditua, eziketan nire ama omen aditua, begirada ere dut ia argitua, hemen ez dut sentitzen ezin kabitua, zu begiratzea zen nire abitua, zu begiratzea zen nire abitua. Hemen dena bizkotxo ta galleta puru, abito ederra hauek zegiro ze mundu, soñeko zabalekin gainera seguru, elkarren hurbilean elkarren gertugu, errezatu behar bada ba egingo dugu, errezatu behar bada ba egingo dugu. Errezua zuregan nahi zaidan arraro, zurekin beti noa pixka bat arago, beraz itxi ditzagun ate eta aho, hemen egon ninteke hortaz ziur nago, muga gutxiago ta morbo geixeago, muga gutxiago ta morbo geixeago. Jantzimakuko arozamena, tarozena tarretaran,
Fernandez Tarrak Erika Etxabe, Josu Bi Xabietaran. Seia diskide gatoz gaur berso, egunan karietaran. Nafarroako berso gintzaren, kabie derronetara. Estitxu, zure bizipenetatik lesakan bertsolaritzak ze leku duela esango zenuke? Barra nuke handia, Bortziditako bertso eskola eta justun estitxu arotzena lesakan, bereziki bera, baina hor lesakako bertso eskola, ez? Egiten ari den lana ikaragarria da, eta gaur egun lesakan dago mugimendu kulturalaren barrenean, uste dut bertsoak duela garrantzia handia. Lesaka bizirik mantentzeko, kulturalki bizirik mantentzeko oinarrietako bat da. Zu nola hurbildu zinen bertxora edo bertsoa nola hurbildu zen zugana? Lesakako ikastolaren bitartez, ez? Tantik mairu ikastolan genituen irakasleek bersoak ikasteko eta berso jarriak eta kantatzeko eta bazuten, baina txiki-txikian nintzenetik hortarako joera handia, eta gero ja Lontxa Uruza ere etorri zen klaseak ematera, elkartearen bitartez, bersozara elkartearen bitartez, eta hortik hasi ginen, eta gero ja berso eskolara genuen jauzi. Etxean bazenuten bertso girorik? Bai, pentsatzen dut baiet, zen ere gurasoak beti egon dire, ni bersotan hasi nintzen ezkeroztik, beti egon dire bersoaren inguruan, baina pentsatzen dut lehenagotik ere izanen genuela, ze guramak ere baditu lehen guzuak Ameriketan egonduak eta bersotan aritzen zirenak, David Aramburu eta bar, eta guratxa ere Saibururen biloba zen, berak ezakuzun bere Aitona, Saiburu kantuan txirritakin aritzen zen haunitz beraien zagarrotegian. Bertso eguneko irudia zubi bat da, lesakan zubi asko daude. Bertsoak ze zubi eraikitzeko balio izan dizu zuri? Nire kasuan, ireki dizkit seguruenik jendaurrekorako bideak, ez, ironik egin dut jendaurrean bide bat, orduan, uste dut bersoak ireki zidala hori, Euskal Herriko mapa ibilia izateko handiko nara ere bai, ez, gazte-gaztean nintzen gara haietan, harremanak egiteko zubia ere izan da. Herritik gazte joan arren, lesakarra beti lesakarra omen. Herri honetan badago zerreran eman dezaken sentimendu hori. Hala kantatu zion beraz, Arozamenak bere jaioterriari. Santuan bizitzen dira laua
herriak bere lurrak defendatzen ditu. Horixe egin zuten Lesakan bertan, Endara bizirik plataformakoek eta bertako herritarrek parke eoliko baten kontra. Horixe egin dute aste honetan ere Arakilen, HT-aren zundaketak geldiaraziz. Hemendik ez urruti, Lekarozko herrian ere, beraien lurrak defendatu zituzten baztandarrek, Aroztegia deituriko proiektuaren aintzinean. Luxuzko hotel bat, golf zelai bat, eta bigarren bizileku izateko 200 etxe bizitza baino gehiago eraikin nahi dituzte bertan. Maiane, Aroztegiako obrak era baketsuan gelditzeagatik auziperatutako bat zara. Amets baztango abeltzaina. Ostatuan egin duzue topo kafea hartzen. Lekarozeko etxe golf hotel laua beratzen kutizi. Obra gelditu zenituzten ta zertara zatoz justizi. Gazteak lurra nola ikusten du, ze bizipen zer iritzi. Ziria gero sartuko dizut elkartasuna lehenbizi. Idealekin borrokatzeko hartu behar dugu beta. Ta egia da ametsetan gu ibiltzen gara tarteka. Boterea da urrundagona, mantendu behar da oreka. Zeba ez dute errespetatu gure herri galdeketa. Hortan Maiane ematen dizut arrazoi eta sostengu. Lurrak eskuak zikin ditzake nik simaurra dut ukendu. Zuek maiz lurra, lurra ta lurra, defensa ta enfrentamendu. Ahoan solik ibilizkero folklore pinta hartzen du. Baina folklore horrek ematen dunez belarritan nazka. Gure herria defendatzeko erran genuen guk basta. Eta oxala lortuko balu gure herriak arrakasta. Zuei gorputza guk emandata, zuek guri berriz bazka. Bi filosofi bildu litezke hemen gorputz bakarrean. Kontraesanak denok dauzkagu bide zuzen xamarrean. Zuk nere lurra hartu ezazu laguntza idazu larrean. Nik ere zure alde egingo dut justiziaren lurrean. Beraz aldapa pikoa dena, bihurtuta ordokia. Elkarlan on bat egin daiteke, ta gainera egokia. Manifa dugu urrengo astean, ara urrengo geltokia. Izena eman autobusean, oraindik bada tokia. Apiriletik ona libre dudan lehen asteburua dau. Eta ez dakiz zer egin. Holakotan zer egiten da?
Itzatek hortzen ikusi? Apiriletik orain arteko asteburu guziak planez eta zereginez beterik izan dituzue. Larun bata da gaur eta etxean zaudete, baino ez lasai. Deus egin gabe denbora galtzen ari zaretela uste duzue eta agobiatuak zaudete. Orain artean falta nuena denbora, sofa baten geldirik nago txora-txora. Guazen labriteraino pelatetik gora, tercerako partidon bat edo egongo da. Baina takileroak entradik ez dauka, nire zu bezala nago manta eta mauka. Bizitza badoak igu eskutatik taka, ez aldu zu entzuten horratzen tik-taka. Ez zaidazu aipatu zehartzen naugaitzak, aizu berso eguna jarliteke gaitzat. Ara joan gaitezketa ia emaitzak, sarrerik ez badago pote ora behintzat. Baina ibersolarien buruko kazolan, zerbait ona kantatzeko badute nahiko lan. Aspertze hauna omen da lan edo lan, hori esaten zaie umei eskola. Baina aspertu ezkero hasten gerateman, ez gaude frontoiean, ez gaude tabernan. Makroebentoren bat baietnik atzeman, beken espaldin bada Navarrarena. Antxarrera ere ez da erraza izaten, ta etxean nola zerbait egin genezaken. Piztagun telebista ta ETB baten, ia Trump eta Muskek ze berri daukate. Proposatzen dedana jotzen du itxusi, pantalla nahiago du ikusi makusi. Zugera zaite bertan zure trampta guzi, ni gure bazter lambroak nahiago ikusi. Kanpora azoa zela, badaude aukerak, goazen biok batera ta iaze erak. Olakoetarako gozatzeko zenbat, erosi beharko dugu txakur txikiren bat. Nork egin du gure galde, aiako harritan gaude, baina beti bezain trebe. Soldatari jaso gabe, berren nagusi badaude, gure hartaldean jabe, guk umore hona alare,
Zorion egiten unbait gailurrontako aizeak. Nola baigeran gazteak, sano dauzkagu esteak, ez egon arren beteak, trailai, lai, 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 trailalalalalalai. Ez egon arren beteak, goizean ekin lanari, egun sentian pozgarri, txori guzia kantari, trailai, lai, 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 trailalalalalalalai. Ezin atera gentzake orain inoiz adin bat izardi. Herrietan gaude geldi, aldegunean eseri, zertan ekatu gehiegi, trailai, lai, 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 trailalalalalalalai. Zertan ekatu gehiegi. Oi hartzungo neskatilak, musu gorri biribilak, izan zaitezte abilak, trailai, lai, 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 trailalalalalalalai. Zertan maitatzen dituzute kaleko ume zirtziak, Aitxulein daude trankilak, saltzeko dauden opilak, paregabeko mutilak, trailai, lai, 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 trailalalalalalalai. Paregabeko mutilak. Bortzirietako bertso eskolari buruz hitz egiterakoan, ezin ditugu aipatu gabe utzi, Bittorre Elizagoien eta Manolo Arezena. Zelana egin zuten, hastapen haietan, ez? Beso eskolak hasi berri ziren haietan, apustu hori egin eta bersoa ikasten altzela, ez? Horren aldeko apustu hori egin eta gaztetxoie guziak elkartu, hortziralero arantzara joan, ez? Eta nortzuk elkartzen zineten, ostiral arratsalde horietan? Jo, antziko ditut pila bat, bino arantzarrak eta lesakarrak, batez ere uste dut, ginela hasieran eta ginen Baiztitxo Arozena, Xabier Silveira, Inigo Latxea, Amaia Teletxea, Aitor Teletxea, ez, arantzarrak, lesakarrak, bai, ertzea unitz ere bai, egonen ziren, baina, bai, hoxe, belaunaldi itxo hori. Ni horrazi nintzen pixko bat lehen errandizudan zubi hori eraikitzen, ez? Eta zer egiten zenuten bertso eskola horietan? Hasieran idatziz, ez, bersoak idatzi, poliki, zekaro, ez zemat urte izanen genitu, nio gaztetxoa ginen, eta guanetan batean ez ginen aritzen, orduan hasieran idatzi, gai bat jarri, Manolok edo Bittorre gai bat jarri guk bersoak idatzi, eta gero pixkanaka eskoba makilakin, hausartzen zena, kantatzen hasi, ez? Eta hor, Manoloren jarraibide guziak xuxen segitu. Ez gelditu, serio kantatu, tente, ez? Bai, goza egitenak malgutu dira unitzez, nio garai batean igual importantea zen, Eta hori, bertso eskolan, eskoba makilaren aurrean, baina gero plazan ere bai, jende aurrean. Bai, eskolartekoan hasi, lagunekin, eta hortik bai, poliki, lehenbiziko bersoa jendean zinean, eta gero ja segidan txapelketara begira, bereziki txapelketara begira. Bai, ze ordun, bersotan aritzeko gure aukera bakarra txapelketa zen, eta hortik ja gero saiotara, ez? Orduan, guain begiratzen diot garaiari eta ni nintzen neska gazteari, eta bai, sortzen zaitetan olako urduritasun bat, nik uste eraman dudana, bersotan aritu naizen 10 urte horietan, eraman dudana beti barruan, ez? Ezin kendu bat, ezin egon hori ezin kendua, ez? Eta zergatik utzi zenuen? Zenbat aldiz pentsatu dudan eta hausnartu honen inguruan eta orain zer danen izuke mirari. Barranen izuke ez nuela erabat gozatzen. Baziren zenbait saio boarraten hona balea gaur bai, ze ongi ez. Normalean, Nafarroan, Ipar Euskal Herrian, baina hortikan ateitzen baldin manitzen, horria tokatzen zitaidan kantatzea bertze izen batzuekin, ez? Eta nik uste 3 urte sindrome handia nuela
baina ezagunak ziren bertsolari horiekin, horren onak ziren bertsolari horiekin kantatu behar nuenean, hau ez da nire tokia, zer ari zara hemen, hori ziren nire esaldiak, orduan hor luze ezin duzu iraun, bereziki bapatean aritu behar baldin baduzu, baina bersotan aritzea da sarerik gabe botatzea zure burua. Bai, emozionatzen naiz, gaztia nintzen, eta lehenbizikotako emakumea gauza bersotan, telebistan ere, eta ostra, gogorra eta ederra, gogorra ere bai. Eta agian momentu hortan ez, baina gaur egundik begiratuta, konturatzen zarete bide urratzaileak izan zinetela, emakume bertsolari horiek? Bai, nik uste dut egin genula, noski, Kristina Mardaraz, Arantzazu Loibi, Estitxu Iratxe, hor gure aitzinetikan izan ziren guziak, eta gero egia da, gero hor egon ginela gu, eta nik egin nuela nire bidetxoa, eta nire tokitik, eta nuen bezala, eta nire seguridade guztiekin, baina bai, guk egin badugu, edo egin genuenok egin dugulako egiten nahi dire orain, hori horrela da, baina, klaro, kostatzen zait ikuste hori bide urratzaile bezala, baina bai izanen da. Zuk azken urteetan bizileku duzu Lesaka. Eta hemen gaudela probestuz, horitxe izanen duzu puntuak erantzuteko gaia ere, Lesaka. Nola definituko zenuke Lesaka? Mendi aldera badu nahikoa aldapa, gustatzen da zerbeza eta baita koñaka, zerbait izatekotan bestazale data, larai, larai, bestazale data. Zubiak eraikiz da herriaren lema. Hori egia ote den hori da problema, ze barrenean badu gatazkako sena, baina lelotan polit paratzen da dena, larai, larai, paratzen da dena. Euskarak arnasgune handia du hemen. Horri ere erran behar genioke ejem, denek ez dut egiten ta dugun nabarmen, baina gaur bai gaur berso eguna nola den, larai, larai, eguna nola den. Gaurkoan bihurtu da bertsoaren kabi, ta horregatik ari gara gu kantari, gero linjurren bordan araze afari, parranda izanen da eguneko sari, larai, larai, eguneko sari. Herriko Andra Maria adinekoen egoitzan lan egiten duzuen bi langile zarete. Urteak dira bertan lanean zabiltzatela. Urte latzak pasa dituzue. Soldata baxuak, ordu estrak, COVID egoera. Peru, zuk oraindik lan egiteko ilusioa daukazu. Zu, Julio, agitz nekatua zaude. Egunero etorriz adindunen ganan, lan baldintza eskazak guztia da draman,
jarraituko dut eusten, bizkarrean zaman. Segiko dut egiten gaur daukagun lana, bueltan jaso aurretik bestei emana. Antoniok behar du gauez orinala, Pepitari pini oizaio painala. Bukatzezten eguna baina bai jornala, sentitzen dut usteak omen izaidala, neure burua zaindu beharko dudala. Ia gara beraien lagun baino jabe, adinak denak utzi ditu nahiko grabe, lokartu oi ditugu biok bare onean ta txarrean, beraiekin gaude, ez nituzke utzi nahi bizi pozik gabe. Oetik altxarazi, gero zenbat saio garbitu maindireak, apal eta leio, haien bizi pozorri sojartzen natzaio, lehen ematen nien pozik goizik aio, baina ja ez dut aiei eskeintzeko gehiago. Beraiekin hainbeste kontuta bizipen, meritu txikirik ben ezin gaur guriken. Noiz amaitzen zaigun hau, ez dugu jakiten eta nik enuke nahi, egoitzatik irten, edo nori ez diote irririk egiten. Edo nori etzaio egiten atik, nik ere ikasi dut asko xarretatik. Zuk segi nahi duzula eurekin badakit, neri indarra berriz ahotik doakit. Persona txarragoa enaiz horregatik. Mila 1985ean Estitxu Arozenak Nafarroako txapela irabazi zuen. Hori nola gogoratzen duzu eta nola bizi zenuten hori? Sekulakoa, ez? Azkenean gure belaunaldiko bertsolari bat lagun ginean eta bertso eskolan hortziralero elkartzen ginenetako batek txapela lortzea, ez? Belaunaldi aldaketa ikaragarriaz eman zen orduan, ez? Orduan guretzat izan zen handia. Eta gero, 87an etorri zen Xabier Txilbeiraren lehenengo txapela. Bai, hori da. Eta nik uste dut hor, ni neroni nengola ia final hortan, Estitxurena ikusi nun kanpotik, ez? Orduan poza handi bat, eta gaina lasai, ez? Saioa ikusten ari nintzela,
eta aldiz hor uste dut, nire memoria ez da gitz ona, baina uste dut hor nengola holtzan bertan, ez? Orduan, horrek ematen zuen, zetorrela, nik uste dut hor sentitzen genuna zen, badator, ez? Badago bertzen zerbait, ez? Ez da bukatuko Nafarroan berso gintza, eta ez dituk irabazi zuen, orain Xabierrek irabazi du, bai. Eta gure buruan sineste bat, egon nintzen pentsatzen dut, badugu toki bat, zinezakegu bersotan. Horreitzen ditut garaiaiek bersoari lotuta, baina baita ere gure adiskidetasunari lotuta, ez? Orduan Xabier, Estitxu, Makuko, gu Laurok, haunitz egoten ginen bertze jende batekin, haunitz egoten ginen elkarrekin, ez? Eta orduan etortzen zaizkitere irudiak ez bakarrik bersotakoak, etortzen zait bestaz, eta etortzen zait elkartzen ginen aldiro, hor bazegon giro eder bat, bai. Bada beste txapelketa bat, berezia dena, Bortzirietako taldekako txapelketa. Zer du berezitik txapelketa horrek? Bira, baipatu dizudan, giro horren jarraipen bat da, ez? Giro hori guk sentitu genuna, 18, 20 eta 5 urte genitunean, eta bersoaz gaindi eraman genuna, ez? Eta lotura estu hori, eta giro hori, baina bersoak elikatzen zuena, horre jarraitu zuela, eta Bortzirietako berso txapelketa hau edo lehiaketa hau gauza bera da. Azkenean hor gaude lagun pila bat, zabaldu da gainera hasierako azitxo hori, orduan hor gaude belaunaldi ezberdinetako jende haunitz, eta sortzen da giro berezi bat. Pello Erreparazen kontzertua 2029an. Hau, blokeatu inda. Gaizka, lortu dituzute, hau neria blokeatu inda, Venga, erosizuk. Azken bolada honetan, kontzertu antzerki ekitaldietarako urte bete lehenago erosi behar izaten da sarrera. Bakarren bat lortu nahi izatekotan. Urte bete lehenago eta ordenagailuan konexiona eduki dezazun kandela piztuz. Peru eta amets, goiz guzia pasa duzue ordenagailuaren antzinean sarrera bat lortu nahian. Webguneak crack egin duela eta azkenean sarrerari gabe gelditu zarete. Bostetan pijametan, pantalla ondora, hemen alferrik, galdurik denbora. Amorratzen joateko gu mito arora, gu joan ginela ere mitoa izango da. Gu joan ginela ere mitoa izango da. Ordenagailu aurrean, goiz guztia egon zai, benga lortuko dugu segurunago bai. Zer den prezio soziala, gizarte hontan ai, bani postu egin nahi zenuen joan nahi, bani postu egin naiz, enuen joan nahi. Naiz eta izan show bat, amerikanoa, naiztan irrollo hortan, izan paganoa. Peru oraindik joatea da nere asmoa, erramunik gasna bat erostera noa. Erramunik gasna bat erostera noa. Balortuko duzunik, etzazula uste beste aukeraren bat, emango aldigute ilunben 3. soldautaren truke, 4. kontzertu bat ziur joko dute, 4. kontzertu bat ziur joko dute. Lehen niri bilan bazen bat entzuna behin, anoetan kristona azkena zen enfin. Gero Navarrarena, Dublin eta Berlin,
Pero ez ekibokatu, pello ez da Fermin. Pero ez ekibokatu, pello ez da Fermin. Joatea lortu ezkero, pila bat gozatu, ni hemen geratzen naiz, laguna barkatu, total fama pixka bat, zoik dut bilatu, igo historia bat tani mentzionatu, igo historia bat tani mentzionatu. Eta gaur egun, bertsolaritzak ze leku du, zure bizitzan? Du toki bat nire bihotzean eta hola maitasun harreman bat, lilura harreman bat ere bai, liluratzen naute bertsolariek. Zenbait bertso saiotara joaten naiz, normalian txapelketak ere jarraitzen ditut, eta liluratzen naute. Bai, ikusten ari den aniztasun hori guztia, iruditzen zait berrikuntzak haietzen ari direla, zentzu guztietan, ze gorputz ikusten ari garen, bersotan horrek denak liluratu duten, ze diskurso, ze gai, eta gero mikro giro horretan gustora, ez? Aldudanetan Bortziritako txapelketan adibidez, edo lesakako saioetan, edo guain berriki lesakan inurri elkarteak egin duen berso saioan izan nintzen, eta emozionatuta atera nintzen bertatik, ez? Eta pentsatzen duzu tarteka, bertxotan, plazaz plaza, jarraitu izan manu? Ba ez dut pentsatzen. Ez? Ez dut hauniz pentsatzen horretan, baina gehiago da, entrenatuko banu, inen banio toki bat eta dedikatuko banio honi denbora bat, igual disfrutatuko nuke, lortuko nuke gozatzea jendean zinean kantari. Eta zein da Estitxu Fernandezen bertsoaldiko juna? Jo, baditut haunitz eta garo, garai batean gu gazteak ginen, bakizu, denak buruz ikasten genituen, Andoni gainean berso guztiak genekizkin, eta guain, azken aldi honetan, Gipuzkoako finaleko bi ganbarako haunitz gustatu zitzaizkidan indarkeria obstetrikoaren gaia atera zutelako, Anela Bakak eta Biana Iguaranek, orduan horiek niretzako ikaragarri hunkitu ninduten. Niretzako gai hori ikaragarri garrantzitsua delako, azkeneko urtetan honen inguruan ari naizelako hotsa ateratzen, altxatzen. Saioiek kristona dire, baina igual ekarriko nuke Amurrion Euskal Herriko txapelketan alaiak ganbaran kantatu zuena, ez? Titia ematen ari den ama horren inguruan, ez? Eta nola erraten duen inork ez duela eskubiderik iritzia emateko. Bertsoaldi hori entzunez agurtuko zaitugu, Estitxu Fernandez, eskerrik asko. Zuei. Eta laster arte. Berdin. Gaur arte ez zara ausartu. Oraingoan erantzun egin duzu. Kafetegian nengoen, pozik nire aldartean, txikia eta biok lehen, egonak ginen parkean, kafe bat eskatu dut ta, eseri gara atean, ta ondoan begiradak, mintzeko borondatean, oraindik ere titian, oraindik ere katean, ta ala erantzun diot defentsan ez atakean, bularra emango diot, ala nahi dugun artean, bularra emango diot, ala nahi dugun artean.
Kuadrillako 3 lagun zarete. Urtetan, Lesakara Sanferminetan etorri izan zarete, juerga egitera. Oroitzapen onak dituzuela eta azaroko asteburu baterako plana egin zenuten. Gaueko 11 dire eta ostatuak banan-banan nola isten dituzten ikusten ari zarete. Gure herria sosoa zela, entzun dut 1000 alditaino. Endaian askoz ambiente gehiago dago orain Lesakan baino. Arimarik ere ez dagota, asteburu xurrean. Zapatazolak ere ez dira bate pegatzen lurrean. Zertarako etorri garagu, azaroan Lesakara, Aramaiok ere garaitzen du, ta hori asko esatea da. 8 taberna isten dijoaz gaueko orduak arau. Inorrez da baina segibila beti izaten dira lau. Ara erreka ere ikusi det urtsirripa bat bezala. Nik oroitzapena neukan hemen ito egin zintezkela. Baina begira inor ezpaitan, oraindik etxera joaten, ziur parrandak jarraituko du hemengo bordaren baten. Nafarra zela gure lenkasta, Nafarra indarta plazer. Gipuzkoarren kanpinak enduta hemen ez dago ezer. Emozio pixkat emateko edo abentura auskalo. Kanpinik gabe jardin batean ez aldegu egingo lo. Ni zure alde nago Maialen etzazula egin dudan. Juergarik egingo ez badugu, bueno, behintzat abentura. Tira agurtuz dezagun beraz, herri hau eskutatuta. 8 dira guazen oera, pobre de mi kantatuta. Kaixo Maialen zer moduz, oroimena daukatzula. Linjuren Borda sagardotegian eman zitzaion bukaera 2025ko bertsio egunari. Bertako kupelek bertsolari izenak dituzte, eta Maialen Lujanbio izeneko kupelaren inaugurazioa egin zen Lujanbio bera bertan zela. Lesakako orgu taldeak Maialen Lujanbioren bertsio ibilbideko bertsioak abestu zituen, eta Maialenek bertsoz eskertu zuen bertaratutako jendea. Jarri konfiantza bua, hildutako deneri, esker honitz batzu. Bortziritako bertso eskola bibazu. Ore handitxoa egiten didazu. Ia erori aurretik, sagarrak txortatik. Apartatu zituzten onenak sortatik. Orain betirako dut zuekin zor bat nik. Ta gaur bildu geranez onenak sortatik. Ta pozik joateko Linjuren Bordatik. Ta izan ez dezadan zuekin zor bat nik. Hartuta edantzazu guztio kontatik.
da.